San Lukasen evangeliotik. Handik egun batzuetara, Maria etxetik atera eta Judeako mendialdeko hiri batera joan zen harin-harin, eta Zakariasen etxean sarturik, Elisabeti agur egin zion. Mariaren agurra entzun bezain laster, Elisabeti punpaka hasi zitzaion aurra sabelean. Une berean, Espiritu Santuaz beterik gelditu zen Elisabet, eta goraki esan zuen: "Bedeinkatua zu emakume guztien artean, eta bedeinkatua zure sabeleko fruitua. Nor naiz ni, nire jaunaren ama, ni ikustera etortzeko?" Orduan Mariak esan zuen: "Jaunaren haunditasuna dut goresten. Pozaren pozez daukat barrena, jainkoa baitut salbatzaile." Jaunak esana: Itxaropenaren eta pazientziaren loturak argi eta garbi erakusten du kristautasuna bide eder bat dela. Eta une indartsuak ere behar ditugula itxaropena elikatu eta indartzeko. Ez da kasualitatea, erromesaldian funtsezko elementu bat adieraztea, eta hori da: bidean jartzea. Bizitzaren zentzuaren bila dabiltzanen ohiko keinua da. Loiolako Inaziok esan ohi zuen bezala: bakarrik eta oinez. Oinezko erromesaldiak asko laguntzen du funtsezko balioak berraurkitzen. Herrialde batetik bestera ibiltzeak, mugak gaindituko balira bezala, sorkuntzaren eta artelanen kontemplazioan hiri batetik bestera igarotzeak, esperientzia eta kultura desberdinak baloratzeak, ahalbide ederrak dira. Erromesen bidea egiteak, jainkoari hark egiten dituen mirariengatik eskerrak emateak on egiten digu beti. Jubileoen elizek, Arantzazuko kasua da, espiritualtasunun oasia eskain dezakete. Fedearen bidea bizi berritzeko eta itxaropenaren iturburuetatik edateko. Batez ere, adiskidetzearen sakramentura hurbilduz, hori baita benetako bihurtze bide baterako helmuga eta abiapuntua. Bidean jartzea beti izan da beragandik irten nahi duenaren keinua, eta barkamenaren eta adiskidetzearen bila jarri nahi duenaren keinua. Bidean jartzea Jesusekin topo egitea ere bada, Palestinako bideetan ibiltzen zenarekin topo egitea.